1985 Nikol Sukainaren iloitz iroa barran atzeman zuten ibiltariek. Aurkitu zioten DNA delakoa, geroago jakin zenez, ezen aparentziarik ere Dupont delakunarena. Baizik eta Amsterdamgo auzitegiak bizitza osorako kartzelara gaztigatu Adam Van Bries erio behilari ligitzarena. Berria zabaldu zen. Justu Dupont jaunak zigorra arras bete eta Fresneko presondegitik askatu zutenean. Badakizu alabaina, presoak ez direla baitezpada gozoak pedofilioekin eta bortxatzaileekin. Gontzak erabat buskatu zitzaizkion. Zenda izinki. Badu 10 urte Hego Landetako txirlinga eroetxean zarratuta dagoela. Duponten argazkia eman zidan Elge Beltzek txostenean datza. Orain, inkesgetagile profesionalaren arrazoitzeko doaina zer zen bestenaz. Sakontzekoa dugu. Eta janak nolabait Adam Van Briesen gurutzatzeko ahalmena izpia ukan zuen edo ez. Nola bada? Elina Saldo eta Natatxa Kiboskiren kasuetan holandesarena ezen DNA bereizi zuten poliziek. Beste harrapari bat bazegoen zazietan gorderik. Ezen Dupont giza gaixoa. Zorionez, ala baderraket, kostaldeko lauzpabost gizonen bizkar geratu zen susmoa. Lekuko gisa azaldu ziren. Haietarik 3 lurpean daude engoitik, eta bat Alemaniako Bisbaden hirian bizi da familiatua. Neork ez du hartaz gaizkirik erran geroztik. Bizitatxo bat egiten al genioke. Zer diozu? Luis Ebrelen ahots kaskaratu zamurra jabaldu zen egongelako bosgorailuetan. Norwenen begitartea zoaz nuen. Ninika berdeek ezen enez eusa bustitzen zuen iroize uraldearen lehorrak seinalatzen zizkidaten. Eta Luis Ebrel ukigarriaren ordez zindagit orduan 14 minutuko itxasturien meteo argiaren arilkatzea jasateko gai nintzatekela. Marea apalaren tenoreak, haizearen norabidea eta indarra, olatuen goratasuna eta Bizkaiko golkoaren aipamenaren nagitasuna poetikoa. Galerna nigan iratzatzen ziojoala. Oheraino erdutu nintzen Norwenen atzetarik. Amodioaren tsunamiak gure baitako arresiak gatzez zuritu zituen. Arpe sekretuetako belar gorriak malgutu eta 7. uinak intzirik eretenek bota gintuen. Aragiaren azetasunaren ondatzara. Manera batez, itaka deitzen genion zubirik gabeko sorterrira. Soka uargiz elkarri estekatu Ulisek emeak ginen. Pazientzia eskazeko Penelope zoharrak aldi berean. Norwenen arratsaldeko bietan hasten zuen zerbitzua. Alde egin baino lehen bideko horri aldea egitekoz beltzatuz genuen. Lehenik behar nuen moura bilarra joan eta atea bulkatuz sartzen zaiatu. Daniel Elgebeltz poliziategia hurbilarazteko, kereila egitera. Bigarrenik, Biesbadenera joateko treneko biletak zaren erostiko zituen Andreideak,
50 bedatzetan ez genuen arauz oaide gutuna neska laguna izendatuko, ala bai. Betekizunen zamak lehertuko gintuela iruditzen zitzaigun bederazka gure zereginetara zinpurtu ginenean. Nolbuen bere bulegora eta ni gaizkile arrunta, borta eta kofre zulatzea.